Kaixo, Sandra Garaioa naiz, ilustratzaile eta diseinatzailea, eta bueno, duela 3 urte hasi nintzen ilustratzaile bezala profesionalki lanean, eta gehien bat aur literaturara jo dut azken bola dantan, eta gaur egun orain nago komiki batean lanean, Bang argitaletxearekin eta Bertolarrieta gidoilariarekin. Inventarium erakusketa, barruan adkitutakoaren katalogoa izena jarri diot. Bueno, azkenean nire asmoa izan da, orain arte egin dudan lanaren katalogo moduko bat osatzea, dana mai gainean jartzea nire konexio eta ibilbidea analizatzeko. Eta interesgarria iruditzen zitzaidan ikustea zein diren ariak eta errepikatzen diren irudiak. Ba, teknikaren aldetik, normalean gehien erabiltzen dudana dira pastel oleoak. Gustatzen zaizkit gehien bat, nire gorputzaren zea utzi aldudalako marrazkian, ez? Eta gero ere erabiltzen ditut asko arkatzakoaren labeleak, arkatza normala, grafitoa, temperak ere, baina gehien bat pastel oleoak. Ilustrazioaren merkatua oso zabala da, eta gainera gaur egun geroz eta enkargu gehiago iristen dira edo ari dira sortzen. Eta, bueno, azkenean zaila da bide bat aurkitzea horregatik. Bide asko daudelako ezberdin, eta ez da erresa jakitea iristen edo ez dakit nola esan, mila bide daude azkenean, orduan jakimarazu oso ongi zer nahi dezun egin iristeko. Oso, azkenean hemen dagoena da nire lan pertsonala gehiena, baina azkenean nire lan pertsonala eta nire lan profesionala lotua daude, orduan beti daude zonasen komun, ez? Orduan horregatik ere hau da erakusketaren hildoa edo funtsa, ez? Inventarium dela barruan argitutakoaren katalogoa, azkenean bi bideo horiek elkartzen diren tokia. A ber, ez dakar tematika finko bat, baina egia da asko errepikatzen direla emakumeak eta animaliak. Eta nik uste hori delako pixka bat, ba, nire pertsona marazten dudalako azkenean, ez? Nire mundua eta hori da. Orduan, beti mugitu zen naiz natura aldean, Donostiarra naiz, baina urte asko honetzen zitzen Usurbilen eta Oiartzunen, eta orduan agian ere da karentzia falta hori ba, irudikatzen dut marrazketan. Irudiaren formaren aldetik egia da gustatzen zaidala deformazioak egitea eta marrazkiak estilizatzea. Pixka bat aldentzeko realismo horretatik, ez? Fantasia puntu hori ematen eta koloreak ere gustatzen sartzea, kolorea ez dagoen tokian edo alderantz, egia da igual hasierako irudietan gutxiago ikusten dela hau, baina geroz eta kolore gehiago sartzen joan naiz, ba ez dakit horrela eskatu didalako momentuak. Obra zaharrena dira kuadernoan agertzen diren irudiak eta gainera nik uste errepresentatua ikusten dela erakusketan, ez? Ze pixka bat da gehien aldentzen dena azkenengo irudietatik. Baina hemen dago obra, ba, 3 urte atzera edo horrelako zerbait, gehienez. Nik uste pandemiatik aurrera, bai. Hori izan zen gainea nire lan hau zinuen momentua eta orduan hasi nintzen ilustrazioarekin profesional bezala, noski. Eta orduan hasi nintzen obra gehiena sortzen, denbora nuelako. Kuadernotako lana egia da igual dela hasierako lana, ez? Lehenengo hasten ez, kuadernoan, pixka bat gozetuak eta irudi azkarragoak sortzen, lehenengo ideiak adibidez edo bai, ideia azkarrak edo puntualak, ez? Eta egia da leheno erabiltzen dituela gehiago nire egunerokotasunean. Igual orain gutxiago, baina lan gehiago dakadalako ere, orduan hori ona da uste dut. Eta gero irudi suelteak, ba, lana definitiba sortzen dudanean gustatzen zait foliotan, bueno, folio edo kartulina edo pixkat, folio baino pixkat hobeagoa den horri batean marraztea zuzenean, ze horrek ematen dit gero ordenagailuan lantzeko aukera, ez, eskaneatzen dut eta Photoshopean garbitu, pixka bat
nivelak eta horrelakoak ikutu, eta gero konposaketa sortzen dut ordenagailuan, orduan horregatik behar dut horri sueltotan marraztu.